Gehienetan hizkuntza erraz eta etorri honekoa du. Hiperbatonerako joera ere maiz nabarmentzen zaiolarik. Idazle jakintxua izanik, bazekien jakintxa hori neurriz erakusten eta behar zenean herri mailara ekartzen. Autorearen kalitaterik handiena ideiak garbi eta labur ematean datza, izkera garbi eta zehatzean. Gaurko saioa bukatzeko, etxe berrik balea bila abiatzen ziren arrantzaleei egindako otoi eredua entzungo dugu. Kasu honetan ere amalaukoak dira. Balea zale entzat. O, jauntobias gaztea, ongi begiratua. Guardatzat bidalezazu arkaingeru saindua. Guardatzat bidalezazu eta kostara arraina erakartzea, haren hiltzeko egiten zenuela grazia. Guri ere ekarri ezaguzu hurbilera balea, segurkiago armaren landatzeko kolpea, biziaren gatik dugu arriskatzen bizia, arren egiguzu haren gelditzeko grazia. Balea kolpatu eta gero. Jauna, geure arte baino gehiago zureaz, Balea zauritu dugu arpoiaren kolpeaz. Arren bada egikuzu, jaun galanta, grazia. Sarri gelditzeko arrain itxasoko handia. Gutarik garabia kuzkurtu gabe bere indarraz. Edo txalupa irauli gabe gilaz gainera. Edo berarekin eraman gabe uretan behera. Arren begira gaitzazu gaitzauek guztietarik. Eskerrak diezaguzun itzul lehorretarik irabazia da handi, perilla ere handia, begira iezaguzu printzipalki bizia. Balea hil ondoko eskerrak. Jauna dituzula esker eta laudorioa, milioi eta milioi baino gehiagoak, zeren egin diguzun liberalki grazia, irekitzeko handien arrainari bizia. Gure indarrak etziren deus honen aldean, Zure favorea dugu sentitu konbatean. Ezen zure baitan turron baten etxaiak. Urruti izidezan, naiz dela jangaia.